Jardunaldi hauek Euskal kokako ditut azkritiko delak ez zeratik antula egiteu zerren arira. Egitera jardunaldi hauek hain dala 2 urte, 2020 urtin hasieran antolauta gendezkeula, egitera parte hartzaileek desberdinek ziren, bai profesional eta bai herritarrak. Zeratik nahi ginen jardunaldi hauek antolatzen, 2019 urtien, hilabete epe labur baten herrien suizidio kaso desente ontzielako batez ere gaztiek. Eta gaiekin, kezkauta, ardurauta, ez dakit zein da nintzen, horren arira ikuste behar bazeola hitz egiteko behar bat entzuteko edo behitzet konpartitzeko. Horren arira, lehenengo saio batzuk egin genitun, eta 2020ko urtarrilien suizidioen arriskuek eta prebentzioa lantzeko profesional ez soziosanitaioekin prestakuntza saio gintzien. Hor parte hartu zeben, farmazietako langileek, ostalaritzako langileek, merkataritzakoek, egunero herritarrekin harreman zuzenien zeudenak eta detekzio lan handi bat egiten zebenak eta ikusten zebenak, gaur hau ez da ondo, ez da beti bezala, etorri 8 egunin ez da azaldu. Ez dolako kasuek egunero sentitzeiteu eta bizitzen diteu. Kasu horietan, nola joka berdeu, zein da pertsona baten detektatzeko klabe bat, igual buruti pasazako noiz bai, bere buruz beste egin nahi dula, nola detektatzea hori, eta detektatzen nien, osuzmo badaketen nien, nola aktua berde. Orduan, pertsona hauei, Osakidetzako, osasun mentaleko zaileko Andrea Gabilondo formazio saio batzuk emantzizko ben. Horien jarraien zan azmue herritarra irikilek izango ziren saiokiteko, baina, martxuen zeuden antolauta, baina, etxeratu ginen pandemien arira eta ez ziren burutu. Eta ze esanik ez, pandemien dalata, oaindiken eta, areagutu da, osasun mentalak sortutako kasutasunen, larritasunen, ez dakit nola deitu. Orduan, negile da, suiziditu etengabe goraz dihun eriotza kasu bat ari dala izeten, eta saiak erana zer esanik ez. Jardunaldi hauekin nahi dana da, realidadie eo arazue onartzia eta ikustaraztia. Eta jardunaldi hauen helburu nagusile. Zalantzai gabe, gizarteko arazo honi aurre egiteko asko dakeulako, ez dakit azten da irakurri dezue, baina Felix Zubiak argitara du artikulu bat berrian, eta argi esateu ez, ardura ondile dakeu. Lehenik eta behin, ikerketa sakon bat eta ireki bat egin da. Ikerketa horretik heltzeien arazo honen arrazoiei heldu inbertzako eta prebenio inberdie, prebentzio neurriek landu berdie, eta kasu bat antzematen alien noski, tratau inberda eta arreta on bat eman bertzako. Eta hortako, osasun mentaleko sare indartzu eta publiko bat behar dugu. Orduan, 3 saio izango ezareten bezala, orduan gaurko saioen parte hartuko debenak alde batetiken Xavier Lertxundi Aginaga izangoa, medikuntzan lizentziaue eta psikiatrian espezialistie, Biodonostiako kidie, eta gaur egun Gipuzkoako osasun mentaleko sareko kudeaketa klinikoko unitate burua. Hoitu zen titulo potona. Eta bestalde dakeu Inigo Anzuerregi dierez, gidolaia, aktoria eta idazlea askoitearra. 2019 Inibok 2019 depresioa izan zuen, eta bere amai kontau zion hili nahizula. Triste eotetiken depresioa pasau zen, eta laguntzi eskau eta aurrea ditu. Bere kasue lehenengo pertsonan kontako eta konpartioko gomen, behak aldu neurritean eta behak nahi duneaino. Horka hori, hitze pasako jot Xabierri. Eskerrik asko bidekin. Bueno, ez da gira entzute da, ezta? Atxaleon, mila esker gurekin tartetxo parte hartzeagatik. Txuleta batzuk ekarri ditut, eta espero ez gehiagi ez aspertzea, baina helburua gaur izango litzateke, nire aldetik behintzat, depresioa zer den azaltzea, ezta? Helburu nagusia, behintzat gaurkoan nik hori daukat, zatik
gure ohiko hiztegian depregon edo deprimitua nago eta holako esaldi asko erabiltzen ditugu, baina gauza bat tristura da, pena, onorbait joaten zaigunean dolu prozesua edo bizitzako arazoek sortzen dizkiguten kezkak, sufrimendu eta bar. Hori gauza bat dira eta depresioa beste histori bada, ezta? Depresioa gaixotasun bada. Eta horrela ikusi behar dugu eta horrela enfokatu behar dugu, ezta? Depresioa esaten dugunean, klinikoki, depresioak afektibitate trastorno talde handi batean sartzen dira, bipolartasuna, depresio kronikoak eta, baina, datu batzuk emango dizkizuet, zati, prozesu hau pasatzen duenarentzat edo bere inguruan duen jendearentzat, ulerko errazu gertatzen da, depresio bat zer den jakitea, ezta? Baina, orokorrean, gertu ez badegu bizi nahiko urruti geratzen zaigu, ezta? Depresio bat berez klinikoki, ezta? Eta psikiatra bezala adierazteko, depresio baten aurrean gaudela esateko kriterio batzuk bete beharko lituzke egoerak, ezta? Alde batetik, epea, gutxienez 2 asteko histori bat izan behar du. Ez da 2-3 egunetako tristura edo ez, zerbait ja iraunkorragoa, gutxienez 2 astetakoa. Eta, listadotan eta klasifikazioetan eta hainbat eta sintoma aipatzen dituzte eta horietatik gehienak bete behar ditu kasuak, ezta? Aipatzen dira animo deprimitua, hau da esperentzari gabekoa eta tristura nagusi bezala, edo egin behar diren edo aktibitateak egiteko interes falta importantea, apatia edo plazere bibentzia hori galtzea, ez disfrutatzea gauzekin, edo ez gogorik izatea ezer ez egiteko, hori nagusia dira. Eta gero honen ingurun, badaude sintoma batzuk, bai kognitiboak, bai fisikoak. Kognitiboki, pentsamentu negatiboak agar daitezke, bere buruan inguruan, edo konzentrazio arazoak, erabakiak hartzeko prozesu guztik ere moteldu egiten dira, nekea dago, energi falta dago, eta gero fisikoki ere sintoma neurovegetatiboak edo aipatzen ditugun horiek, loa normalian afektatua suertatzen da, gehienetan lo egiteko arazoak izaten ditugu, edo batzutan lo gehiegi egiteko joera ere, gosea galtzen da, sexu harmanak mantentzeko gogoak ere desagertu egiten dira, hau da, inpaktu oso importantea dauka, ezta? Eta horren barruan ere, heriotzari buruzko ideia errepikakorrak ager daitezke, edo bere buruz beste egiteko ideiak. D'akordo? Bukaeran bai, iruditzen bazaizue suizidei buruz zerbait hitz egingo dugu, baina depresioak bere sintomen artean badauka horrelako ideiak sortzeako arriskua. Ez da tristura, gaixotasun larria da. Izugarrizko inpaktua dauka funtzionalidadean, pertsonan funtzionalidadean, bere gaitasun guztiekan, eta ordun berez aurre egin bertzaion problema larri bat da, ezta? Depresioa kalkulatzen da gutxi gorabehera urte batean populazioaren 7-10 pasatzen duela. Gutxi gorabehera 1000 azpeitiarrek depresio bat pasako due urtean zehar. Ez da gutxi, Eta ikerketek esaten dutenez, bizitzan zehar, populazioaren kasik 20%ak episodio depresio bat izango du. Gaine, emakumeetan arriskua bikoiztu egiten da. Zergatik, ez dago argi, faktore asko, ez da, alde batetik faktore hormonalak hor daude, faktore sozialak, gehienetan ikusi da emakumeen kasuan esposizioa nabariagoa izaten da, geikeriei, estresanteei, bizitza estiloengatik eta hartu behar izan dituen rolengatik, ezta? Baina, eta esan dut, 20%ak izan dezakela, kuadro depresibo bat bizitzan zehar, normalian, 20-30 urte inguruko hamarkada hortan hasten da. Lehenengo episodioa edo depresio punta nagusia adin horietan agertzen da. Gero, bilakabidea oso aldakorra da, batzutan depresio bat izan dezakagu bizitzan, edo depresio horiek errepikatu daitezke, d'akordo? Zein dira arrisku faktoreak, ez? Zatik, askotan, igual pazienteak aipatzen dizuna, gaixoak aipatzen dizuna, zergatik nagoela, ez da? Arazoirik ez daukat, ondo nabil, lana daukat, familian arazorik ez daukat, eta batean, bum.
zulo hortan sartzen da. Zergatik sortzen da depresioa. Egia esan, psikiatrian gauzak, dauden bezala daude, medikuntzan arlo nahiko gazte bat da, zentzu hortan, eta gauza asko ditugu handik ikasteko eta garatzeko, baina aipatzen ditugu faktore desberdin asko, depresioa zergatik agertzen dena esplikatzeko. Baitugu genetikoak, badago faktore genetiko bat, vulnerabilidade genetiko bat, depresioa izateko edo ez. Adibidez, gertuko familikideen arriskua, depresio kasu bat izan den, bi edo inkluso 4 aldiz handiagoa da populazio orokorrean, ekin konparatu ezkero. Horren badago hor zerbait, ezta? Batez ere, depresioak goiz, nerabetasunean eta agertzen diren kasu horietan. Baina beste faktore asko, temperamentalak, beti esaten da, zure izaera negatiboa izan da, hau da, afektibidade negatiboak izan da, beti gauzak alderdi txarretik ikusten bali maitu dituzu, faktore horrek ere influentzia izan dezakela depresio bat agertzen, faktore ambientalak, estresanteak, haurtzaroan jasotako traumak edo egoera larriak, eta askotan ere beste gaixotasun mental baten presentziak ere depresioa agertzea errestu dezake. Gehienetan adibidez sustantzien menpekotasunak. Alkohola edo beste sustantziekin menpekotasun bat garatu ezkero, depresio bat izateko aukerak asko saltuagoak dira zure bizitzan zehar. Aspertzen bazaituet esan, zatik txapa asko prestatu dut eta ez dakit. Eta depresioan, eta hemen bai ez dut inor aspertu nahi, azkenean hainbat aldaketa neurokimiko eta neuroendokrino izate ditugu gure garunean, ezta? Neurotransmisoreak, asko entzuten dira, batzutan serotoninak eta kakosteak, gauza badaude aldaketa batzuk neurotransmisoretan eta garunean sortze ditugun hormonetan. Eta aldaketa hauetan oinarriturik, azken urte guzti hauetan, jundira garatzen tratamentu biologikoak, antidepresioak, gero pixkat aipatuko ditut, ezta? Baina, sortzen diran, depresioan sortzen diran aldaketa hauek kontuan izan da, garatu dira tratamentuak. Zati gaixotasun bezala, eta kontutan izan da batez ere hori depresioak suposatzen du sufrimendua, impacto hori funtzionalidadean eta suizidioa iristeko duen arrisku hori kontutan izan da, dudik gabe depresioa tratatu egin behar da. Askotan ere planteatzen dugu gaizki gaudenean, nik aldet honekin, ezta? Nik hau nik garatuko dut, sendotasun puntu hortatik, ezta? Eta hor ez dago, ezta? Hor ez dago erantzuna. Nik hor uste azpin ere estigma bat ere badagoela, ezta? Nik aldet horren atzean badago beldur bat ere onartzeko, gaixotasun mental bat edo prozesu mental badagoela, ezta? Eta badirudi ezin degula batzutan ez dugula gure burua permiti zen gaizki egoten edo eta inkluso gaizki egondare normal funtzionatzen saiatzen jarraitzen degula, ezta? Etengabean. Orduan, onarpena oso importantea da. Eta zer egin noski depresio baten aurrean, gure inguruan norbaitek depresio bat izan dezakela pentsatzen dugunean, laguntza eskatu behar da. Zertako tratamentu bat jartzeko. Depresioaren tratamentua bi alderditatik ikusi daiteke. Alde batetik ditugu tratamentu biologikoak eta besteletik psikoterapiak. Bai, evidentziak esaten diguna da depresioa arina edo ertaina danean, psikoterapia antidepresiboak bezain eraginkorra dela. Hori esaten digute ikerketa desberdinek, ezta? Depresioa larria danean, medikazioa beharrezkoa suertatzen da azkenean. Eta evidentziak esaten diguna ere da tratamendurik egokina biak kombinatzea da. De acuerdo? Antidepresiboak, ez dakit asko aipatu beraiei buruz, ez dakit zorionez edo zoritxarrez nahiko eguneroko tema bat dira, jende asko ezaututzen dugu, dakagu gure inguruan antidepresiboak hartzen dituna. Antidepresiboak tresna egoki badira. Zergatik, printzipioz batez ere eta importantea da, menpekotasunik ez dutelako garatzen. De acuerdo? Eta eraginkorrak dira. Aipatu dizuetan bezala,
zenbat eta larriagoa izan depresioa, beraien eraginkortasuna ere nabariagoa suertatzen da, ezta? Bera alderdi txarrak ere dituzte. Efektu txarrak izan ditzazketen noski. Denbora bat behar dute martxan jartzeko, de acuerdo? Gutxienez 3 bat aste medikazioa hartzen hasten geranetik, eta tratamentuak luzea izan behar du. 10 bat hilabete kalkulatzen da gutxienez, de acuerdo? Hau pixka situatzeko. Psikoterapia ditugun limitazioekin, ez da, gure sisteman eta, baino tresna oso eraginkorra da. Badaude psikoterapia batzuk, evidentziak erakutsi dituztenak ikerketetan, baina azken finean edozein abordai psikoterapeutikoa beti eraginkorra izango da. Zein behar du, esaten dut, adibidez, familiak, ez da inguruak norbait depresio batean sartzen ari dela usten duenean, edo ikusten duenean argi, ez da? Komentatu behuna, laguntza eskatu. Laguntza eskatu nola? Hombre, nire lehenengo aholkoa izango litzateke lehen arreta medikuak initzeitea. Bale? Garat depresioa detektatzen, depresioa tratatzen eta gaitasunak baituzte, eta beraiek lehen tratamentu bat planteatu dezakete, eta gero gauzak ikusten dituzten arabera osasun mentalara gure zarara bidali. Baina ni bai hor oso importantea ikusten etela lehen arreta medikuaren papera, ezta? Laguntza eskatu, eta familiak egia esan ez dauka depresioa gainditzeko giltza, ezta? Pertsona bera gaixo dagonak ere ez dauka, ezta? Baina familiak ere gutxiago. Familian papera nire ustez azkenean ulertu, ezta? Egoera ulertzea da, laguntza eskaintzea, estimulatzen saiatzea, baina beti onartuz gaixoak normalean ezin duela funtzionatu. Hori importante iruditzen zait. Leheno, prebentziai buruz aipatu ezu zerbait. Prebenitu ezakegu depresio bat agertzea? Ez gea puntu horta iritsi. Esan dut faktore asko zeudela hor medion, batzu genetikoak eta aldatu ezin ditzazkegunak, ezta? Baina aipatu ditut ere kanpo estresanteak eta orduan depresioan prevalentzia jaisteko azken finean gure burua zaintzen ikasi behar dugu. Hori nola egiten den komplikatua da, baina beste modu batean biziagian, ezta? Denbora hartu guretzat, kirolak, ez da aholku tonto bat, erakutsi du efikazia bat sintoma ansiosotan eta depresibotan hobekuntza bat sortzeko, ez da? Kirola, antsietate sintoma kontrolatzeko gaitasunak lortu, igualtzai yoga, erlajazioa, mindfulnessa, hau da, elikadura zaindu, azken finean nahi gehan azitzeiten da zure burua zaintzea, eta asko gutxiago egin dezakegu. Berez, datuak izugarriak zian, baina populazioaren gehiengoak ez du garatuko depresio bat. Are, batez ere gaine gure burua zaintzen ikasten badegu dakagun gizarte hontan, alde batetik besteak korrika, presioak, historia guzti hauek, ezta? Eta gero horren aurrean, behin depresioa agertu ezkeo, tratamentu bat ahalik eta azkarren jarri, hori importantea da. Zergatik? Zati, inpaktua handia dauka. Inpaktua handia duka, baino batez ere tema bat da arriskutsua. Aipatu ditugu, sintomen barruan bizitzeko gogo falta, hiltzeko gogoak eta zure buruz beste egiteko ideiak ere ager daitezkela. Depresioaren arriskurik, depresioa duen arriskurik larriena suizidioa da, noski. Bi gauza suizidia buruz, gaine egia esan mai gainean, aspaldian, ezta, jartzen ari den tema bada, eta azken denboraldientan areta gehiago, ezta? Arroza globala da suizidioarena, mundu mailan, osasun mundu erakundeak, azken txostenetan aipatzezun, adibidez 2019an 800.000 pertsonekin zuten bere buruz beste munduan, 800.000. De acuerdo? Eta munduan, heriotza ez naturalen artean nagusiena da, gerrak, istripuak eta hoien gainetik. De acuerdo? Munduan kalkulatzen da, 100.000 biztanleko 9 pertsonek urtean iten dutela bere buruz beste.
estatua espainolian datuak kasik 4 pertsonek urtean, 1.000 biztanleko, ezta? Eta populazio tarte batean, adibidez, gazteetan, 15 eta 29 urteko urte horien artean, heriotzea sortzen duen bigarren arazoa da istripuen atzetik, de acuerdo? Suizidioa ez da gaixotasun bat, depresioa bai, suizidioa ez da gaixotasun bat, jokaera bat da. De acuerdo? Egia da, 80%etan, egindako suizidioen 80%etan atzean gaixotasun mental bat dagoela. Hori ere badakigu. Depresioa edo besteren bat. De acuerdo? 80%, baina ez da gaixotasun bat berez, jokaera bat da, ezta? Eta aipatzen genuen bezala, bueno, inpaktu handia duna eta egia esan orain arte nahiko tabua izan dena. Ez dago asko hitz egin urte askotan zehar suizidioei buruz eta suizidioa beti hor egonda, historian zehar, ezta? Badirudi, zorionez, gauzak aldatzen nahi dirala, baita goiko erakundeen buruetan eta sistema berri pila bat martxan jarri dira, ezta? Lehen urgentzi bat bihurtu da momentu hauetan. Aurreko hilabetetik aurrea adibidez, badago detekzio plan bat. Gero aipatuko dut, orain aipatuko dut, suizidioa arriskua gehien sortzen duen faktoria aurreko saiakera bat da. De acuerdo? Norbaitek bere buruz beste saio bat egiten bali badu, horrek bai daukala predikzio oso handia egunen momentun baten suizidio bat garatzeko. De acuerdo? Horregatik, hori dula aurreko hilabetetik badago sistema bat osasun publikoan non urgentzi batea iristen balimazea saiakera batekin, igual dio zein intentsitateko saiakera, baina iristen balimazea automatikoki ziurtatzen da 72 ordu baino gutxiago osasun mental zentro batean ikustea, eta gero badaude sistema batzuk martxan, interbentzio psikoterapeutiko batzuk, eta zuzenean zuzenduak suizidio arriskura. Tratamendu ez aparte, eta oinarrian da kontra de historiaz edo gaixotasunaz aparte, ezta? Suizidioa zer da, pertsona batek bere buruz beste egiteko martxan jartzen duen jokaera, hori da, besteik ez, ezta? Ez dakit, ez dugu neurtu oraindik pandemia ze inpaktua izan duen. Badakigu, adibidez osasun mental sarean, suizidio saiakerak asko igo dirala, batez ere nerabeen artean. De acuerdo? Kontutan izandik hori dela gero suizidio bat egiteko arrisku faktorerik nagusiena, nik uste horrek bai martxan jarri gaitula zentzu askotan, ezta? Suizidio bakoitzeko 8 eta 25 arteko ikerketen arabera saiakera daude populazioan, de acuerdo? Orduan, suizidioa oso larria da, baina beste guztia ere, 25 saiakera lortzen den bategatik, ezta? Eta bueno, eta gero, unibertsalak ere badaude beste datu batzuk, bakoitzak interpretatuko ditu nahi duen bezala, baina adibidez, saiakerak 3-9 aldiz gehiago dira emakumeetan, baina suizidio kontsumatuak 3-4 aldiz gehiago gizonezkotan. Hipotetizatzen da, askotan erabilitako sistema izaten dela. Normali ikusi da, emakumeen kasuan, ohikoagoa izaten dela pirulak erabiltzea horrelako helburu bat lortzeko. Gizonezkotan agian beste saiakera bortitzagoak suertatzen dira, ezta? Eta, bueno, askotan egiten dugun galdera bat zergatik iristen da pertsona bat, puntu horta, ezta? Bai, ideiak izan ditzazke, baina zergatik. Eta egia esan, ez da erresa, multifaktoriala da gauza asko dago, zatik azkenean, sufrimento psikikoakin lotzen da saiakera. Hau da, pertsona batek egoera batean iristen da sufrimentu psikiko oso importante batera. Etxipenarekin, itxaropenik gabe, d'akordo? Gehienetan ere aislamendu sozial bat sentitzen du, erreala edo ez erreala, ez da, baina aislamendu bat sentitzen du. Eta guzti hori ikusita, pertsona horrek ikusten duen irteera bakarra momentu horietan,
bere buruz beste egitea izan daiteke. De acuerdo? Berez, gaine, interbentzio guztia, planteatzen dian interbentzio psikoterapeutiko guztiak foko horietan jartze ditugu, ezta? Guazen esperantza falta hori lantzea, guazen plazoak ematea, guatzen ia erakusten zaion pertsonai sufrimendu psikiko horren maila jeistea, eta guazen inguru edo heltzeko puntu guzti horiek reforzatzea, ezta? Pertsonak beste aukera batzuk bintzat atea irikitzeko, ezta? Orduan, esaten izuen, importantea, eta holako gauzak nik uste importantea diela, tabua puskatu inbar dugu, suizidioa hor dago. Suizidioaz hitz egitegatik ez dugu inor bultzatuko suizidatzea. Edo norbaitek horrelako ideiak ditun edo ez, galdetzegatik ez dizkiogu piztuko, d'akordo? Askotan medikuen artean ere, ez dakit zigetaren artean, baina mediko askon artean ere, beldurra dago batzutan igual jutezea eta tristenago eta galdetzea. Eta pasaltza izu burutik, holako zerbait egitea, ezta? Kostatzea, ezta? Aber, guandik ideia bat ematen dioten. Ez, nik usteet, jakin behar dela pertsona bat puntu hortaino iritsi den edo ez, ezta? Eta kasuak oso importantea da detektatzea. Eta argi izatea arrisku hor dagoela, eta berez laguntza egokia eskatzeko aukerak ahalik eta azkarren jartzea. Zer egin daiteke? Hori, atentu egon, norbaitek olako ideien bat aipatzen badizu zure inguruan, nik usteet kontentzio labore bat egin behar dela, entzun egin behar da pertsona. D'akordo? Ez daka zentzuik sartzea hor kritikatzea edo diskutitzea ez. Nik uste entzun egin behar dela, idei hori sufrimendu baten ispilu besterik ez dalako, ezta? Eta kritikari entzun, laguntza emozional bat eman, euskarri bat eman, eta osasun profesional batekin kontaktuan jarri, ahalik eta azkarren. Nik uste momentu honetan, zorionez, osasun sistema badago prest edo prestatzen ari da, edo egon barko luke bintzat horrelako egoerei aurre egiteko eta ondo aurre egiteko, ezta? Eta nik jazta, ez dakit. Bueno, gero nahi baduzu hitzengo dugu gauza askoi buruz, baina ja uste bukatu duela gaurkoz. Bale, eskerrik asko. Zalde hon. Eskerrik asko, Xabier. Asko ikasi den neuk gaur aiute, pentsau, neuk nahiz eta 2 urte pasau depresio egoeran oendik asko faltazatik izteko. De hecho, sintomak aipatzen egitzen bilertin niritsi guan tik egiten mentalki, bai, hori banaukenean, hori. Bani urteatan anarozkitzen. Baina, bueno, pixken neure esperientzitik itzen ez, askotan galdetzi ben galde bizetea, okizena errepikatzen abintzet, ze pasau zen, zu punto hortaino aiatzeko, zein izen zen detonantia, eta ez nahi oso seguru. Txarrena hori da, ez nahi oso seguru, ze, faktore asko nahazteie, baina nik garbidaketan bakarra da, garai aixetan neu oso estresautenen bilela. Oso estresaute, lanien beznen bilen guztua, lan ordu asko zin, lana beha oso exigentie, ez nun bate guztuko. Eta batea, egun batin, kotxin entorrela, Bilbotik etxea, batea fantasi bat hasi izan buruen. Eta fantasi hortan, imaginatzen nuen nire burue, kotxie paetin kontra enpotratzen eta hiltzen. Eta fantasi izan, eta benetako gauz bat. Baina, eixe da, momentu hortan hori pentsatzik, como lasaitasun puntu bat ematezila, de por fin bukaukoa dana. Eta hola egon nintzen fantasiosekin, denbora asko, astik. Lanetik etxea nikun bagoitzin, gaur enpotrako beteko txie paetin kontra. Baina halako baten, nire burun ahots bat azaldu zen. Osa, dano da, buruko ahotsa kontzientzixe dana, eta bakarrizketan hile erunin
haitze deuna ez, baina hau ez, hau beste hauts bat zen, oso hauts desagradable izan, oso hauts beldurgarrix izan, aspaldixen ez deta ju, zorionez, baina akorratzen nahi zen bagoitzin hauts horrekin kriston hotzikeri zartzezat. Total, hauts hori azaldu zanin, esan zin, aurrea, hil zaitez, bota zubi batetik, enpotrauko txina ez ulekon, baina egin, ja, orduan bapatea fantasixe nahi bat bezala bihurtu zen. Eta ziren zen, como, bueno, ez den nahi, baina ez den nahi hori, pasazan derrependizetea, bai, nahi dut. Ze, ahots horrek kontaminauzun nire autoestima dana. Bapatea etzan bakarrik hil zaitez, zan inok ez zaitu maile, ez dezu ze ondo jen, desastre basea, tabar. Por lo tanto, egun baten, ahots horre berriz izan ziginin hil zaitez, nik erantzun izun, bai, hilingo naiz. Ez bakarrik nireatik, sino inguruko dana ere kiston favoringo izotelako. Eta orduan beste fase bat hasi izan, zana suizidizu planeatzina. Eta ironikoki horrek salba nindun. Ze bapatea, danok garunin daukeun partea razional hori, ez da aktiba, ointzan, oze pasatzen, baina suizidizue planeatzen nuen bakoitzin, beti zion partea razionala, esan zina, ez horrek ez du funtzionako. Hori txoak bada, edo ez, hola ez du merezi hola hiltzie. Baina egun baten zoritxarrez, osorion, ez? Porque gaur hemen nago, hau dana kontatzen. Egun baten ja plan banaken, ahots arrazionala falta zen, ahots ilune hortzeon, nahi launtzeko, eta hiltzean nindun. Eta orduan, nire plana izan zen sobredosi bat, provokazie neure buruei, eta presneon hori llego. Naztu nitun, ez da izan bat, etxeko ise pastia naztu nitun urbotila baten, eta tragu jotzean nindun, nijuen, batea esan honin, stop, a ber, jazta, kiston eskapai egin nun, bueltauzan razionala, eta esan zin, eskau laguntzila, ze hau, hasta kirten gehi bada. Hau ezin ez zuen, hau ezin dizozu ez zeure buru egin, ezin dizozu ino egin. Por lo tanto, eskau laguntzile, eta eskau aladila. Eta ez da egin nondik, nire lehenengo pentsamentua izan zen, telefono de la esperanza o hauetako zera bat. Eta hoxe egin non, bila nun Googleen telefono de la esperanza, antzeo numerue, hotzein nun, eta etziben hartu. Eta etziberin hartu, esan nun, me cago en la puta? Hauek ez, hauek nire kontra. Lagundu berditenaren nire kontra. Eta ja hain nintzen bueltatzen berriz plan originalea, plan A, esangoet. Eta eskerra momentu hortan, nire etxea ama sartu zen. Momentu hortan ahi zen justu nire ama, topauzun panoramia, fregaderie likido naranja batekin, ni bendi pijamatan, dutxatzeke, eta neharrez. Eta esate, inigo, ze pasatzea batzu? Ze pasara hemen? Eta orduan lortu nuen lehenengo aldiz hitze jartzi eta hitzoxek kanporatzi, ez? Pasatzen nahi ziten nahi, eta esan izan, ama hili nahi dut. Hili nahi dut, eta eskeztak itzeati nahiaetan. Eta, bai, oso horra izan zen. Oso horra. Baina, alderdi honai behitute, hor, por fin, lortu nuen laguntzizkatzie. Ne ustez dana gaina parteik zaidenaz.
eta hau ez da kritika bat, reprotxe bat, baina askotan depresizun dagoen pertsona bat albun tokatzen zagunin, ozagun edo unin, beti izate jo, eskau laguntzie, eta, bale, bai, intentzio onak esaldi horrek, eta bakitala dala, baina pertsona bati esatie, lehenengo aldiz, hilina ezula, netzatu bintzat, bizizien tokatuten gauzik zailena, iteko. Bueno, lortu nun ikie, eta eskerrak. Ni lehen arreta zerbitzure egun nintzen, bai. Neure ambulatuzioa eman nindun amak, eta mediku jolaxe plast botan izan. Erdeaz, aquí me quiero matar, holaxe botan izan medikue, bomba atomikue, porque ya, impulso hori banaken laguntzi izkatzekue, orduan oso azelera utzen ikun, da plast botan izan. Eta berriz erreprotx izeteke, baina mediku gauz bat esan zin, danin momentu bertan oso gizki sentiu nintzen hau esan zilako. Esan zin, pero si eres joven, ¿cómo que te quieres matar? Eres joven. Ta, ni ez den mediku ikulpa nahi, ez dixo, ez rekrimina nahi, maizke momentu hartan, hain sentiu nintzen kulpabli gertatzen nahi izan danakin, oindik eta gixo ondora nindula gauziek. Oindik eta gixo. Orduan, bueno, gero ja onaxea espitxire bidero ninduen, osasun mentaleko atalea, psikologo batekin hasi nintzen, medikamentu errezetazioen, hori dana. Neretzat etzan nahikue, zenik publikoko psikologukin hiru betitik behin ukitzen untxan die. Oso gutxi da. Eta usteet okerro daola gaur egun, ze azkena Twitterren bati irakurtzen izan, zarun abendun zen, ezkauzula txandie, eta eman zizuela txanda hori 2002ko agustureko. Eta esaten nuen, eske behandu izan legia, oso behandu. Orduan, nik zegin nuen, nire psikologo, urte batzu lehen hori junden leguen, ansiedade arazo batzu batik, eta psikologo berdinei hozien izan, da, bueno, orduan zen, 3 hilabetetik behin publikoa, gero astin behin opiten prioguena, eta, bueno, pixkenaka aurrea, nintzen bate mejoratzen, ingurugukin hitzeien saixatzen nintzen, esaten zuen betu gola naho, oso geizki naho, hili nahi dut, eta berriz, eta hau asko errepikako digual gaur, berriz reprotxe bat izan gabe, ez nun bate ulermenik jaso inguruko jendiengan. Eta gaixo oso tabue da, eta jakizu, igual neugel lehenengo pertsonan bizi espanun, igual gaur egun ignorante bat izango nintzen, ez dakit. Baina jasotzen un feedbacka, modu bat esateko, zen, medikun antzegue. Olako gazti izen da, hainbeste parranda, hainbeste gauze gehatzen zetxikenin, zer gertatzen zatzu geizkio deko, si ondala gutxi gaina liburu bat publika ezu, ez dakize, zan komo, famosokin gertatzea aktore o kantante famosoa suizidatzean inda, baina deke zauken dirudanak inda, exito danak inda, gutxoa era, nintzen hola sentiu nintzen. Por lo tanto, holako gauzek jaso eta ingurutik nire buruk esateu, mundu zuen nire kontra dago. Eta gaina, barruko hotz, ilun horrek, reafirmatzen zaitu esan ez, bai, eske inok ez zaitu maite. Eta mundu zue, efektivamente, zure kontra dago. Ezagunek eta ez ezagunek, ze, jo que se, ogiz erostea jun, da, okindeikuk egun hono ez ditelako esan, ja zerre. Ez dite egun hono esan, ez que hauri nire kontra dago. Osea, extremo hortaino, bai. Orduan, zentzaixo horrek, munduen nire kontra dago, eman ninduen, mundutik aislatzea. Eta sartu nintzen ere hartun,
sartu nintzen nire mundun, eta nahiz eta gizkion, behintzat bakarri neuen, da ez nun ino salpikatzen, da ez nintzen lagun amargau inontzat. Gutxi era hori zen ere panoramie 2008ko martxuk 14. Konfinauten euen. Eta batea, martxun 15 mundu osue konfinau zen. Eta egize da, igual progreso batzu bai nitula, egunare aio aurretik, batzu, oso gutxi, baina batzu bai. Baina niretzat bai pandemia hau, bai kuarenteni, bai honek ekarri dundana, momentu bertan izan zen, atzea pauso asko ematia. Inkluso neuena baino, hasieran neuena baino okerro egoti berriz. Ze pasatzen, batea deno gaundela geizki. Dano geunden oso geizki. Eta nik faltan botan asko, ze aukera desaprobetxau genuen, bintzat geure entornuen, de espazio seguru eta sano bat eraikitzeko, eta gure minez, gure frustraizioez, gure aserriez hitzeileko. Ze bapatea, honi bintzatola bizi zenun, bapatea haiginen konpetitzen, zein zeuen okerro, ezta? Porque bat bakarri bizi zen, bestie gurasukin bizi zen, baina etzaken intimidadi, orduan faltan botatzen zuen intimidadie, bestik etzaken balkoirik. Ni sairatzen nintzen bagoitzin esplikatzen ze pasatzen nahi ziten, inkluso aiauzan aia horretik, geixen aitzenun ez aldiz esan, baina zuk txakurreak ezu, eta kale hartetziak ezu. Eta, ja, baina txaldeko 8 medikuei da erizainei txaloitea hartetzen duen bakoitzin, ni bera beire nao, leixotik bera beire, eta pentsatzen ari naiz, alture hau nahiko izangoet nire burua akatzeko. Orduan, zakit. Goa batea pasazuzan bai konfinamentue, hasi ginen pixkenak arretzen, horrek krispazio asko, porque zeatik lehenu hauek, zeatik guk ordutei jau, zeatik... Baina ni uste konfinamentutik atean nintzela, sartu nintzena baino gerro. Eta neuen oso bakarrik, oso aizlautea, eta eozein momentutan aldetxeko prest. Baina nun azaltzean aingeru guardakua. Konfinamentuko gara joizetan, Instagrametik harremana asko rekupera honen lagun batekin. Aspaldi ikusten nuen lagun batekin, igual 9-10 urtea. Eta horren ja deskonfinau ginenin, da pixkak ja kale hartetzen, da ez da gize, krisialdiko egun baten kontabin izan. Ze pasatzen ziten, zeintzan ere egoeria. Eta lagun honek erantzun zin, ez hitz hauekin, baina basikamente hau esateko erantzun zin. Nuntzaude, zehara nue. Eta emoziono nindun hainbeste, pertsona bat neratik hainbeste preokupatzie, momentu bertan itena izan hau zitan erean atortzeko, hor uste argizi ikusten hasi nintzela. Ze aparte, kuarentenane bate babesipe gehan nintzen, porque claro, lehenengo hastien, kuarentenako lehenengo hastien, publikoko psikologuek otzen zin esan ez. Inigo, eske COVID egoeri dalata, ezin dugu zerakin segiu, orduan otzen izugu, ez dakize, handi hilebete pare batea ordu laurdeneko llamada bat ukinun, beste genuen nuki. Kasuelia puti ezerran nire psikologo pribaue jubilau intzan. Orduan esaten nuen, bueno, lanien zentrako naiz, da horrek aber pixket eramangarri zu egiten, Jamadi inigo kale haute zaude, bai, neuen basikamente helduleko ipe. Orduan batean laguna hau azaldu zanien, izen zen, como, wow! Eta konta honi nola neuen, eta bain bat psikologon numerue eman zin,
izentzan igual lehenengo konbertsaizue depression erogin nintzenetik, ez nintzena epaitute sentiu, eta hor ja, ne barrune hontzan txip aldaketa bat. Eta hasi nintzen psikologunak joten eunero, eta gutxi gora era aurreko urteko betu, lastu gote bete pasakoa, betekoa, batea kapazai zen nintzen, esateko, ostia, ondo nago. Ze ondo nago, eta ze harradan biziki gotia. Baina, klaro, pasaudetan hau dana, ez dixo dinoi opa. Ez. Eta gaur egun, inkluso, aktivista punto bat hartu etela uste. Horretik nago hemen gaur, izilen, honi buruz. Baina aurre bi bazueken itzein nun, telebistan itzein nun. Momentun bertan egon lanen gaina, oso erreza izen zen. Baina asko inpaktau ninduen, zema jende gidatzi zin, eta bati bat jende hori ze gazte dan. Eta orduan berrizak horra nintzen, medikuk esan zinarekin, pero si eres joven. Eta esan non, orduan ze pasatzen nahi da? Ze pasatzen nahi da? Claro, gero pandemizene, justu gaztien, oso kriminalizago izan da denboa asun, ez? Denboa asun botei hori egiten nahi da, denboa asun, eta gizte, eske bakarri parrandan pentsatzen dut. Igual normala, porque ja nahiko geizki bat lima gaude danok, gaina beste presizio bat hor, jende multzo baten gainen, igual horrek osasun mentalen kiston eragine ukitzeu. Baina, bueno, politikan gehiago iruditzeke. Ze esango nuke pixke ondorixo bezala. Alde batetik, emategu gaur egun, oindala 3 urte baino gehiago itzetxeala, tematika hontaz, eta poste naiz. Baina bai espero etena da ez izetie moda pasajero bat. Eta moda pasajero gine esan etena da, nik telebistan eget lan, eta ikuste dut kaso batzuk, de repente elizien abusuk investigatzen hasi zin, eta astebetek iston lati mate genuen horrekin, den bauzun egunero, temi hori zan. Baina de repente, plof, papatea, desagertu nintzen. Eta beste gauza askokin, ziberbullying ere, oindala gutxi, de repente asko itzitzi izan, da oin ja oso gutxi, o batez. Esperoetan bakarra da, osasun mentalan temi beti erdigunin eukitzie, ze danoi pasaulaik ezaigu, danoi, eta beldurgarri ze da, eta depresion dagoen persona bat ikustezunin, igual geurire barrun beldur asko aktibatzen zaizkigu, ostras, nahi pasaulaik ezat, eta golagutan, eskat, retxazatzeko joerire bakeu, ez? Jazta, ez du existitzen. Baina, eta behitu laguntzi eskatzien ingurun, hau gaina justu lehen Twitterren irakurri zoz psikologo bati, así que beharen txio hortan apoiako naiz. Askotan daukeu tendentzixe, bat gizki da honin, o aholkuk ematen azteko. Zatik ez dezuiten hau, zatik ez dezuiten beste hori. Askotan galderi egokixo da, zehoz zein laiket zureatik. Porque hor, igual momentu bertan ez du ezer berko, o ez du ezer nahiko, edo, zera. Baina, zu ja, akte bat irikitxe uste xozu, nahi bere garaizen lagun honek utzizin bezala, esan ez nun zaude, porque ara nuen. Eta, galdera simple horrekin, bizitze asko salba olezkitu. Benetan, garantizatzen zuet, bizi asko salba olezkitula. Zait beste zego okurritzen, galderan bat imagezue, bota lasei eta bestela eskerrik asko.